Bilbon bizitzeko euskera ahal egin guztiak egin behar dira. Egia esateko nik ez dut esfortzu handirik egiten, egin beharko nuke, eta zerbait egiten dut. Denda batean sartzekotan, euskeraz egiten den denda bat aukeratzen dut, beti. Gero lan munduan, mutualaren kasuan, behintzat, errezagoa ikusten dut. Guk egiten dugu lan Gipuzkoan ere, eta hor euskara gehiago egiten duelako. Euskaraldiak aukera ezin hobea dela euskara bizitzeko dauden arazoak plazaratzeko. Nik uste dut euskaraldiak ez duela konponduko dena, baina aukera polita izango dela konsientziatuko gizartea konsientziatzeko. Eta beste aldetik erakutsiko digu zelan egin gehiagotan euskeraz, modu oso errezago batean. Mutualian egiten dugu esfortzu handia euskara erabiltzeko, eta gure zerbitzu guztiak euskeraz eskaintzea kalitate adierazle bat dela uste dugu.